Ongi etorri Top Gaztea zerrendara, gauri zugarrizko rankina dugu. Euskal Herriko tristeen artean tristeenak, ze euskal tristurak benetan aparteko ordezkarietu gure herrian. Laugarren postuan Montxo Armendari, bilintzen antzera triste bizina izeta, hilko banitzo bekantatzea bakarri falta zaio. Horixe zabaltzen da bere pelikuletan, txakurra abandonatuaren begiuik ikusita, bere lamango zenioke diru laguntza beste pelikula bat egiteko. Hirugarren postuan euskal politikareri tristeena, Jesus egi guren madrazo baino pena aurpegi handiagoa dauka gizonak. Hori izan zan negoziatzeko taktika pena ematea. Politikarekin jarraituz bigarren postuan Jonan Fernandez, euskal politikan egurrik gehien jaso duena. Ez aldute begira da bera Jonanek eta Ezekeko katu botadunak. Eta lehenengo postuan, tristeen artean tristeena, Jagoba Arrasate Realeko entrenatzailea, ia ia lotina bezain tristea, begira bestela nola ospatu zuen belaren laugarren gola. Kosta egiten da aldagela motibatzen imaginatzea. Bueno, lagunak, hau izan da guztia, sekulako deprea daukat eta banoa prozak kaja oso hartzera. Aio!